S4 pieza hau izango da revoluzioko pieza bat, berria esaten dugu, par eta revoluzioko pieza bat egin behar dugu. Berdin, piztu egiten ditugu gure kasuan planoak, kokatzen gara beti isa eta zeta ardatzean, bai? Eta esaten dugu revoluzion. Baina revoluzion horretan jartzen gara plano honetan. Eta marrazten dugu diametroak isan eta zetan profundidadeak. Eskuz egiten dugu gutxi goraera eta piezaren erdia bakarrikan egin behar dugu. Azten gara adibidez, hemendikan, edo kotak eman ez baita ere, diametro 25 da lehenengoa, 12.5 egiten dugu. Enter. Orduan jartzen dugu, 0 gradutan, gero, barruak dauzkago 50 milimetro, orduan 50 jartzen dut, eta 50 milimetro egiten ditu, gero, egiten ditu 35 arte, 35 arte, dazkago 10 milimetro, hortaz hemen, soilikan, dira 5 milimetro. Enter ematen dugu, beste 15 milimetro gehiago egiten ditugu, eta hor jartzen dugu, jetxiten gara 5 milimetro, hogeita guzteko diametro egiteko, eta luzatzen ditugu beste 40 milimetro. 40 milimetro horiek egin da, eta itxiten dugu 0-ra. Horrek esan edo, 12 hortaraino, eta hasierako puntura. Orduan, hasierako puntura izten dugu, eta hau da gure revoluzioa. Esan behar diogu, ze ardatz erabiltzen dugu revoluziorako, orduan hau esaten dugu, eje de revoluzion, eta esaten dugu eje revoluzion naunako hau dela. Akotatu iten dugu, mugatzeko, hau 40koa da, hau 15koa da, eta hau 50koa da. Eta, horretaz aparte, hau zen badan, eta baita ere, hemendikan, ardatzeaino, 35 hori dena, eta hau, honekin, 10-tatikoa. Ikusten zeia dena beltzez dagoela, mugatuta dagoela esan nahi horrek, izteko esaten dugu, eta esaten dugu, konektatu da daukagula elementu bat. Guatzen ikustera zein den, hemen revoluziokoa esaten dit, el perfil no está cerrado, los elementos saltados no son conectados. Konektatzen saiatzen gara, ez zergatik eman diren arazo hori, orduan, hau esaten dit ez dagoela konektatua. Konektatzen saiatza, konektar hau honekin, eta zero eskimaten denez du ondo itxi, eta hau hemengoakin. Berdin ematen dita, arraza. Borratu engo dut ardatza erdiko hori eta berriro engo dugu. Linea ez. Selekzionatzen dut hori, suprimir, eta suprimir. Eta konektatzen saiatzen da, eta berriro lerroa. Hartzen dugu horrela, eta esaten dugu, hemengo punto final horretatikan, hemengo punto final horretara, punto final. Izten dugu, eta berdina, akortatzea faltatzaigu, puntu honetatikan, puntu ontaraino, horrela 12 Eta esaten dugu lehen esan digun bezalaxe, revoluzioa, honako hau, eta oraino ondo izten dugu. Revoluzioa oso egin dugu, terminar, eta berdina, bestan egin dugun bezalaxe, margotu ingo ditugu pixka tarpegiak ikusteko. Adibidez hau laranja, esaten dugu gorria gero sartu behar dugun hori, eta hola xeusten dugu. Eta archibo, guardar como, eta S laua izango da.
S lau, guarda.